Filopir proiektuak Pirineotako landare loredunak sekuentziatzen ditu. Bideo batzuk egin ditugu proiektuaren faseak azaltzeko. Ez du ezertarako balio bilketa eta laborategi lan guztiak ez bagara gai enpresa espezializatuak Euskara Informatikoan bidaltzen digun informazio genetikoa prozesatzeko eta ateratzeko. Filopirran, Mikel ari da prozesu horretaz arduratzen, eta dirudiena baino neketsuagoa da. Gogoratuko duzuenez, horrelako prozesuak ekonomikoki bideragarriak izan daitezen, espezie asko batera sekuentziatzen dira. Horrek esan nahi du, balitekeela banako batzuentzat nahi ditugun sekuentziak lortzea, baina beste batzuentzako ez. Hori da lehenengo urratsa, kode bioinformatikoa erabilita egiten dena. Bertan, sekuentzien kalitatea ikusten da, eta identifikatzen da zein atera den ondo eta zein ez. Horrela, identifikatu daiteke zein landare errepikatu behar diren eta zein landarerekin jarraitu daitekeen prozesamendua. Fase honetako beste urrats garrantzitsu bat da intereseko geneak berreraiki behar direla. Hau da, luzera laburreko milaka sekuentzia lotzen dira, molde batean oinarrituta mihiztatu behar ditugunak. Intereseko geneen sekuentzia totalak berreraikitzeko. Garrantzitsua da, azpimarratzea, prozesu horrek badituela bere kalitate neurgailuak, eta aukera ematen digutela ebaluatzeko banako bakoitzaren gene bakoitza. Lan hori guztia ezin da mahai gaineko ordenagailuetan egin. Horretarako, potentzial analitiko askoz handiago duen DIPC-ren Hyperion superkonputagailura jotzen dugu. Azkenik, sarbide libreko biltegi bat dago, GenBank izenekoa, eta han, sekuentzia guztiak eta haiei lotutako informazioa igotzen da, edonork erabil dezan. Pirineoetako 4.000 landare espezie baino gehiagorentzako sekuentziak ditugunean, haien filogenia berreraiki ahal izango dugu, eta haien bilakaera hobeto ulertu, sailkapena eta kontserbazioa hobetzeko.